Azkoiti Gipuzkoako erdialdeko mendebaldeko udalerria da. Urola erdialde eskualdekoa. 11.680 biztanle ditu eta Urola ibaiak sortzen duen haranean kokatuta dago. Azkoitiko merkatua Alde Zaharrean herriaren bihotzean dago. Azkoitiko lehen biztanleen bizitokiaren aztarnak herriaren inguruko mendietan aurki ditzakegu. Izarraitzeko dolmenak eta Munoa handiko kastroak horren lekuko dira. Azkoitiari buruz ezagutzen den lehen dokumentu idatzia 1186 eta 1189 urte bitartekoa da, eta Iruñeko gotzaindegian agertu zen. Gaur egun, Azkoitia udalerri erakargarria da, munduari eta milaka urte dituen Euskal Herriaren historiari begira garatu den herria. Euskal nortasun jatorra bizi eta aukera paregabea ematen duena. Larun batetan, pilpilean egoten da azoka eta inguruko baserrietako produktuek dirdir egiten dute. Asteroko azoko eguna zaratago, egunerokotasunean baserritarrak bertaratzen dira beraiek ekoitzitako produktu ezberdinak saltzera. Mokofinetan mokofinena asebete eta uzteko moduko eskaintza aurkitu alda azokan. Sasoian sasoikoa. Udalak bertako baserriak eta baserritarrak laguntzeko konpromiso irmoa du eta azoka bizi berritzeko bide orria ere egina du. Instalazioetan ez ezik, digitalizazioan eta zerbitzuan hobekuntzak egiteko asmotan dira. Bertakoa, bertatik bertan. Han Azkoitia da herriko alkatea eta hitzordua berarekin egin dugu. Bueno, Ana, larun bata, Azkoitiako azoka, kontatu iguzu nolako garrantzia duen Azkoitiako azokak, zuentzat, zuen Azkoitiako udalarentzat. Bueno, nik uste azokak herri denentzat daukatela garrantzia eta mantendu beharreko zerbait ditugula. Azkoitian herriaren erdi-erdian daukeu eraikinaren beko partean azoka eta herriko eta inguruko baserritarrei bizibilitatea emateko ezinbestekoa. Olako eraikin bat eukitzea eta bertako produktuak jan nahi ditunak bertan aukera izatea. Beraz, nik uste naiz eta arazoak erosketa ohiturak aldatzen doazen enean eta baita baserrietan errelebo faltarekin dauden arazoak ikusita, hor erakundeoi tokatzen zaigula indar berri bat edo bizi berritze bat ematea gure herrietako azokei. Indarra ematea aipatu duzu, baina orokorrean nolako balorazioa egiten duzu azokaren inguruan? Nik uste eta azken urte hauetan pauso garrantzitsu batzuk eman ditugula. Gipuzkoako azoken zarea sortu da eta Azkoitiko azoka hor sartu da baita. Horrek hausnarketa bat eta plan integral bat egiteko aukera eman zigun, hasieran diagnostiko bat eginez, zenbat erabiltzaile zeuden, eta izan behar du diagnostiko hori egiteakoan, herritarren aldetik erantzun positiboa izan gendula, jende askok erantzun zula, ez? Eta horren ondorioz, azokako lantalde bat ere sortu zen, bertako ekoizleekin, udala, urkome, eta baita herriko merkataritza elkarteko teknikariare bertan dago, iruditzen zaigulako azokak eta herriko merkataritzak ere, sinbiosi bat izan behar dutela eta elkarlan bat egon behar dula hor. Orduan, lantalde hori sortu zen, eta lantalde horrek, gutxi gora bera 2 hilabeteko maiztasunez edo, biltzen gea, eta, elkarren artean hausnartzen dugu, zeinek izan behar duen urrengo pausoak, ez? Eta Azkoitiko azokaren kasuan, bizi berritzea eta jendea erakartzeatik aparte, ikusten genduen beharrezkoa zula lehen, eraikinak horrelako birmoldaketa bat bere garaian egin zitzaion, proiektu ambizioso bat egon zen bere garaian, baina zatika hasi zen eta zatitxo bat egin zitzaion, eta ikusten dugu, baditula gabezi batzuk, ezta? Orduan, hortaz hausnartzen hasi ginala, Europako funts garrantzitsu hauek edo famatu hauek tartean sartu zitzaizkigun, eta proiektu bat aurkeztu genduen Europako funtsetara, 3
hiru alderdi zituen proiektu horrek. Alde batetik, herriko irisgarritasuna hobetzea, auzoetako jendeari azokara eta kale erdira jeisteko erraztasunak emateko. Bigarrena zen azokaren biziberritzea eta birmoldaketa, eta hirugarrena biziberritzea esango dugu. Osea, plataformak, hor proiektu bat sortu dugu, errekauek deitzen zaiona, Azkoitin erosketak egitera ateatzea, esatzaio errekauek egian nijue. Orduan, hor plataforma bat nahi dugu sortzea, jendeak WhatsApp bidez bere erosketak eskaera egiteko modu euki eta etxera ekartzeko, etxera emateko aukera izan dezaten. Orduan, 1.372.000 euro lortu ditugu funtsa hauetatik, eta oin hor gaude buru belarri sartuta. Lortzea izan da aurreko agintaldiko lorpena izango dugu, eta orain hori ejekutatzea tokatzen zaigu. Funtsa aipatu duzu, errekauek aipatu duzu, erronka berriak, aurrera begira, etorkizunera begira, hauek izango dira, ezta? Bai, buru belarri sartuta gaude, aste honetan bertan eukideu udaletxean, egia zen Europako funtsa hauek burokrazi pila badaukate, eta gure tamainako udalentzako olako funtsak lortzea oso garrantzitsua da, baina horrek atzeti dakarren lana, ikaragarria da, lan burokratikoa. Orduan lortu deu, plataforma batzuk eta daudelako ministeritzatik, bete behartzienak eta hori dana martxan jartzea lortu deu, eta irisgarritasunaren aldeko proiektua hori jaia bukatuta daukeu, hori igogailu bat jartzea zen, hemendik gertu daun leku batean, eta hori bukatuta da, baina falta zaizkigu beste bi hankak. Eta laizter aterako deu lizitatzera obra, eta martxan jarrita dago baita, diagnosi bat egitea, hausnarketa bat egitea, errekauek horrek nolakoa izan behar du. Egunero banatu behar aldeun, astean behin banatu behar aldeun, takila batzu jartzeko asmoa ere badago, jendeak erosketa egin eta joan ezin baldin badu klabe baten bitartez bertatik ekoizleak horrutzi eta jasotzeko. Orduan, agintaldi honetako erronka izangoa hori bukatzea. Derrigor bukatuta egon behar du, datorren urteko ekaina baino lehen. Osea, urte bete hontan dauke lan itzela, erronka, bai. Eta behar berrezkoa, esan detena lehen ez, errelebo falta dago, eta baserritarrak behar ditugu azoka bizi berritzeko, beraz hor zerbait egin behar dago, baina ekoizleak ere bai, erosleak ere bai. Orduan, hor ohiturak aldatu dien hontan, niri gustatzen ze karroa hartu eta larun batetan erosketak egitea etortzea, baina, jende begiratzen baldin badeu, ze jende edade ibiltzen dan azokan, ikusten dugu jende jaztea falta daula oraindik, ez? Esaten deu denoi betetzen zaigu ahoa kilometro zero nahi deula, baina gero gure aktuazioak, pixkat kontrajarriak die, ez? Orduan, hor badago lan bat egin beharra, nahi baldin baditugu, baserritarri bizibilidade bat eman, baserritik bizitzea nahi du nahi aukera eman, baina horretarako gu behar gea, eroslea behar gea, azokara etorriko geanak eta produktu horiek erosiko dituztenak. Edurne, kontatu iguztu, zuk zer saltzen dezun? Nik saltzet baserriko gixe, neurrike forma diferentetakue da, eta gero opintxo batzuk bai, intxa urpusketa dauzkebena, baina dana da garixakin eindeko gixe, labie egurrakin berotze deun lehengo labe motakue, eta, hauxe, pixuek eta motak diferentiek eta formak, baina, gixe basikamente beha da, zera. Garaikoak, oin udazkenen danetik dau, eskarola, letxua, porrua, zenario, garaikoa, danetik. Ni barazki, garaien garaikue, oin garai hau pixket oparu da, oin gauzazkotea, neguen gutxi jau, baina, orduan ez aiatzege barazki jaukitzen. Eta gero negun eukitzaitu, baita babaketare bai. Baba gorrile, baba txurile, baba Gernikako baba, eta, arrautza batzuke bai, eta hori da guk eukitzen duen generua. Zuk azokan zergatik saltzen ez du? Zergatik erabaki hori? Nik uste norbere produziorako taula produzio txiki bat izeteko dalako biderik naturalena o zuzenena jendiantzako, salmenta zuzena da, eta azkenien hurbiltasunek hori zertzeu, hori emateu, eta gero ohiturak urte askotatik baita.
Ba, norberak etekine, norberak egindako norberak saldu behar du, bestela etekine beste emanezko txikioa da. Orduan horretik ditu, gehu egin, da gehu saldu. Zuzeneko harreman hori ez da? Ba, ni txiki-txikitetik azokan hasi nintzen. Ni nahi 3. belaunaldixean azokan. Eta niri mundu hau gustatzen pila bat. Ni gamen disfrutatzen pila bat. Da, nire mundu hau da eta nik salmenta zuzeneatiken apustu inun, bere garaian eta gendun, bai azokan eta baita zehara ere merkatu endita ematen gendun, fruterita eta zea. Eta aliauzan garai bat, kedanea zintzan egin, eta erabaki nun, ni nahi nula plazatik entzatu. Eta ni guztua bezinez. Plazan guztua. Jendikin hartu emana eta hori gustatzen. Horran diken aparte, geho eta dugu eta jende gaztie plaza etortzeko oitureik ez dake. Orduen, eman deio aukera, Facebook izan bitartez, WhatsApp bitartez, eskaerakein, eta etxea eman, oberta etortzei ebile, aukera hori mantzate be, eta jendik ondo onartu du hori. Funtzionatzen du? Bai, gaztiena hola jau erda, bestela jendie gaztie plaza etortze hori, ja... Zaila? Bai, beste moru batea oitu dira, dana korrika eta presaka bizi dira, orduan beste ordutei bat berda, eta desberdina. Azkoitiko azokaz gain, ze beste azokatan ibiltzen zea, segunetan, nolako antolaketa izaten ez dizu? Neu azkoitiko izan da, bakarrik azkoitire etortzen naz. Lehen garai baten, egiten itun azoka bereziako ferixek esate ziena, jun izen itzen Gernikara, Azpeitira, Ibarrea, hola Zumarragara, hola zer batzuk, baina horiek epizketia gainberan gelditute daude eta ja herrixen egiten bakarrik. Astero 2 egunetan etortzea, ostiral arratzaldetan eta zapatu goizetan. Eta gero herrixen bertan feri berezi batzuk, batu da berrixen da besti udazkenien, da horietan parte hartze dugu, baina berez Azkoiten bakarrik. Azkoitin 2 egunetan egoten naiz, aste artea eta larun bata, da ostiral atxaletan espitik agoten geha. Eta ja, lekoa zahadak hau, hori osatzen. Azkoitin noten naiz, asteazkena, ostirela eta larun bata. Eta asteartien eta ostirela arratzaldia Azpeitira joten naiz, Azpeituko azokara. Eta beste 100 gutxi gehatzen hoxek, etxin egin berdamen, ez da, ona etortzioa herri izteizten, etxin egin berda lana. Dena prestatu inbar da, jaso, bildu... Bai, ere egin eta dana egin berda zehatzeko, jasotzeko, beste egiz da. Da, bizimoru bat, ez da, bizitzeko posture bat da, ez da, zea, gustatu egin berda. Bueno, kontatu jaztu, zergatik erosten ez zuzuk azokan? Bueno, batez bat bertako produktu daude, freskuek, sasoikoek, eta, batez bat horretik. Ni astero etortzen naiz azoka eta, bilatzet produktu bat beste leku batzudan ez detena topatzen, ez? Gainare da oso produktu freskue, eta, jaso, oin dela egun batzu jaso, eta gaurre iristeana, ez? Azoka, eta produktu oso kalidadezku da, eta horrez gain, konfiantza badauket, nola ekian. Ze etortzeie, ekoizte ben behaxek, eta baserritarrak, ez? Eta behaxen eskukin eindeko produktu da, eta asko zaiutekue, da horrek emateu konfiantza bat. Azokatik ingurunetatik zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Herriko zada, herriko ohitura bat, ambientie, eta nik uste galdu berreztan gauza bat. Orduan, jendien ez baga etortzen, zeitun galdu litzek eta orduan, torri berrago. Normalien eroste eta ogixe eta gazta eta hola, barazkixek, azteko barazkixek eroste jut, arrautzak hemen eroste jut, topatzetan dana, alegintzena, azteko erosketa garrantzitsu behintzet hemen egin. Eta hori, produktun aldetik eta gero baite, astero etorrile, ja, ez dakit, daukegu olako harreman bat, saltzailekin edo etortzeien ekoizlikin, eta asteroko harreman horrek egeu baita ere, ez dakit, olako, zerbait berezixe da. Zerbait berezixe da. Eta ja bihurtzen da ohitura baita ere. Osea, ez da beste edozein azalera handiko, ez, supermerkatuta juti hemen aurkitzezu bestelako gertutasun bat, jendikin. Hemen, zer da zuri azokatik gehien gustatzeaz gain, bertan topatzen dezuna, beste tokitan topatu ezin daitekena? Esan dut dana, pixkat herritarra dira, herriko tratu ere bai,
behakin beste erabateko tratua da. Eta hori, nolabait... Politia da, ezta? Bai, politia da. Harreman hori mantentzea, zuzeneko harreman hori, saltzailearekin, erosleak saltzailearekin. Hori da, Bai, eta gero, hori da, jendekin egotie eta ikustie behaxek ere zelan ekeben, galdetzi eze produktu datorren, ez da bakarriken ez dakit erosle saltzaile harreman hori. Badakinik behaxen proiektu edo nola da dihuen edo udaberrixen zetorrikoan, hemendik egun batzutea ze produktu bilaukotan, ez dakit bada bestelako harreman bat sortzeana. Erosketak egiteaz gain ikasi ere egiten da, ez da? Bai, hori da. Eta urtetan etortzikin ere, askotan junden hau batzun bazerrikia eta ez dakit badagolako gertutasun bat. Bai, erra da. Azkoitien ere zorroak bete ditugu eta orain sukaldatzera goaz. Kaixo, Xabi. Bueno. Zer deu, ondo? Goiz abiltza ondo, oso ondo. Bai, mentxe. Aste honetako azokako barazkiak. Genero primerakoa, bale. Bai, ea zer moduzkoa dauden, esango dezu. Oso ondo. Eskerrik asko, gero arte. Bueno, oraingoz daukagu hemen barazkik ere, gogoratzen bazaten nola egin genuen azkenen barazkikin egindako menestrea, barazki goiek berdine moztuta, berdine egosita, bale? Horrekin egin behar duna da barazkikin egindako entxalada epel bat. Langostinok, pipar, ozpine eta oliba olioekin binagreta bat egin da. Horrekin ja martxan jarriko gea. Orduan, hasteko, txikitu behar dut oso xetuta, piper berdea, piper gorria, tomatea, eta tipulatxoa, bale? Hola, oso txiki-txikin da. Gero bukatuko dugu, ozpinekin, oliba olioekin, eta gatza ondo naztu. Gero langostinoa zuritu ingo dugu, eta frejitu, bale? Tomatea ingo duguna da, zuritu, bale? Oso ondo, orduan, hau, egingo duguna da, erditi zatitu, erabiliko dugu bakarrik, haragia. Horretarako, kenduko dugu, pepita guztik. Eta, hau, erdi erabiltzen badugu, nahiko. Hau ere ondo xetuta. Eta, hola egingo dugu ere, egin dugun bezala, tipulatxoa eta piper gorria. Hemen ja dana prest dauket, ja ondo xetuta, piper gorri, piper berdea, tomatea eta tipulatxoa, bale? Hau bukatzeko, egingo duguna, gatza pixkat, oliba olioa, ozpine jarri dezakezuz, zaharrena, ardona, nei asko gustatzen zait erabiltzea vinagre jerez. Bere saborea ematen dio, baina batzuk oso fuerte dien, baina ondo neurrituta asko gustatzen jartzea. Bueno, hemen jarriko dugu perejila pixkat. Bale? Eta hau ja prest erabiltzeko. Nola geratzen den, bere kolorekin. Bueno, hau bola utziko dugu. Eta segido, erakutsiko dizuen nola prestatu langostinok, bale? Buruek kenduta, hola zurrituko dugu, bale? Eta azkeneko punta hau,
azkeneko punta hau utzingo dugu. Hemen, moztuko dugu, hola, gero bere forma hartzeko, garbituko dugu ondo, barrukia, eta hau ingo duguna da, gatza pixkat jarri, eta daunen bezala fregitu oliotan. Eta hau bere forma hartuko du hola, gero dekoratzeko ensalada. Bai, bueno, hemen ja, barazki guztik peldu ondoren, hemen osagaia guztik hemen dauzkegu prest ja platera montatzeko, hasi eske ingo duguna da, ba, hola, dana jarri, barazkik, bazpare asko ez kargatzeko, Vale? Zalorea. Eta lekak. Guain jarriko dugu langostinok, bale? Hola, fregituta begira nola geratzen dien, Zurita gero, bale? Holaxe. Bale, hola. Guain bukatzeko, jarriko dugu hemen gatza pixkat. Eta vinagretea, piperrakin tomatea eta indakoa, eta tipuline pixkat, hola gainetik, kolorea eman da. Bale. Holaxe, eta bukatzeko, perrejila, bale? Eta hemen dakogu beste plater bat, barazkikin indakoa. Honegin. Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, platera beratsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Hurrengo saiora arte.